Ariketa honetan, triangelu baten erpinak ematen dizkidate eta lehenik eta behin eskatzen didate triangeluaren zirkunzentrua lortzeko. Hau da, erdibitzaileek elkar mozten duten puntua. Erdibitzaileak dira, zuzenki baten, segmentu baten erdiko puntutik pasatzen diren eta honekiko perpendikularrak diren zuzenak. Osea, kasu honetan izango litzateke horrelako zer. Orduan, nik behar dudana da batetik erdiko puntua eta bestetik vektore perpendikularra, adibidez AB-rekiko vektore perpendikularra. Orduan, egingo dudana izango da lehenik eta behin AB, AC eta BC lortu. AB lortuta, izango da, bilau. AC izango da, 0, bi. Eta BC izango da, minus bi, minus bi. Orduan, AB-rekiko vektore perpendikularra, hemen idatzi dudana, AB-rekiko vektore perpendikularra izango da, adibidez, minus lau, bi, edo, bueno, pixka bat simplifikatuta, zehazkenean, minus lau bi eta minus bi bat vektoreak ez dira berdinak, baino hau, eta hau, proportzionalak izatean, norabide vektore berdin ematen dute, norabide berdin ematen dute, honek norabide hau ematen du, eta bikoitzak norabide berdin ematen du, beraz, har dezakezu hau, edo har dezakezu hau. AC vektorea 0 bi izanik, vektore perpendikularra izango da, bat 0, egin dudana izan da, bi 0 izango litzateke, baina, bueno, simplifikatuz gero, bat 0. Eta minus bi minus birekiko vektore perpendikularra izango da, bat minus bat. Buelta ematean, bi minus bi geratu bolitzai guke, eta simplifikatuz, bat minus bat. Orduan, vektore perpendikularrak baduzkat, orain zuzen bako itza lortzeko, beharko dudan dira erdiko puntuak. Erdiko puntuak lortzeko zer egin beharko dut. A eta beren erdiko puntua lortzeko, A puntutik hasiko naiz, eta AB vektorearen erdia gehituko diot A puntuari. Osea, egin beharko dana da, A gehi A beren erdia. Hau egin ez gero, A puntua bat bi da, A beren erdia bat bi, eta beratu gozait, bi lau puntua. Iruditik gutxi gora bera ikusi genezak. A eta zeren erdiko puntua izango da, atik hasi eta azeren erdia gehitzearen ondorioz ateratzen dena. Eta beratu gozait, bat bi kei 0 bat, osea, bat iru. Eta bezeren erdiko puntua izango da, betik hasi eta bezeren erdia gehitzearen ondorioz ateratzen dena. Eta betik hasita, bezet erdi gehituta, geratzen zaigu, bi bost puntua. Ja lortu ditut, erdiko puntua kasu bakoitzean. Ja lortu ditut, vektore perpendikularra kasu bakoitzean, eta orain, egingo dudana izango da, erdibitzaileen ekuazioak lortu. Erdibitzaileen ekuazioak izango dira. Idatziko ditut, ekuazio jarraituak, eta gero ekuazio jarraitutik, egingo dudana izango da, ekuazio implizitura pasa. Orduan, geratuko litzai dakena. Ixaken bi, zati minus bi, izango da, iken lau, zati bat. AC rekiko perpendikularra den zuzena, izango litzateke, isaken bat, zati bat, berdin, iken iru, zati zero. Eta BC rekiko perpendikularra izango litzateke, isaken bi, zati bat, berdin, iken bost, zati minus bat. Hemendik, pasatuko banintz, ekuazio implizituetara, bueno, hemen bat pasatzen dut biderkatzen, geratzen zait, isaken bi, berdin minus bi gehi sortzi. Eta guztia alde berdinera pasaz, geratu litzai dake isa gehi bi kera mar berdin 0. Hau, lehenengo. EAC izango litzateke. Pues hemen 0a pasatzen dut, bata pasatzen dut, eta geratzen zait 0 berdin i ken iru. Osake, i ken iru berdin 0. Eta, hemendik, edukiko nukena izango litzateke minus isa gehi bi, berdin iken bost. Eta beraz, e bc izango da, pues pasa dezaket isa beste aldera, orduan geratu boleta litzaidak isa gehi iken zazpi berdin zera. Ja lortu ditut hiru erdibitzaileen ekuazioak. Eta lortu behar duena da zirkunzentrua zein den. Zirkunzentrua da hiru hauek elkarren mozten duten puntua. Beraz, bi zuzenekin nahikoa izango da, osea azkenean zirkunzentroa izango da, zuzen bat da, beste zuzena da, eta beste zuzena da, puntu guztiek, puntu berdinean, zuzen guztiek, puntu berdinean moztu behar dute, eta beraz, bi zuzen hartzearekin nahikoa izango da. Eta hemen, zer izango da errezena? Aukeratzerakoan,
zuzena aukeratzea, zergatik ze, hau, iberdin iru zuzena da. Eta honekin sistema ebaztea oso erreza izango da. Adibidez, iken iru berdin 0, eta isagai iken zazpi berdin 0 hartuz gero, hemendik iberdin iru geratzen zait, eta hemen ordezkatuta isa gehi iru ken zazpi berdin 0, osake isa berdin 4. Eta orduan zirkunzentrua izango da iru lau puntua. Ahi barkatu lau iru. Eta bere ala lortu dut zein zen zirkunzentrua. Hemen nik egin dudana izan da iru erdibitzaileak lortu eta gero ebaki puntua lortu. Metodo hau egiteko nahiko metodikoa da eta orduan ez dugu ez erazten bidean. Baina norbaitek egin dezakena da ikusten badu azkar, da, jo, begira ze zuzen den hau. Zuzen hau da isa berdin bat. Zein da honekiko perpendikularra? Iberdin iru. Osa, berala ikusten da, iberdin iru zuzena, honen erdibitzailea dela. Eta gero, beste baten erdibitzailea lortuta, sistema planteatu eta berdin-berdin lortuko genuke puntu hau. Azkarrago lortuko genuke, baina ez da hain metodikoa. Hau asko sistematikoa gada da. Erdiko puntuak lortu, vektore perpendikularrak lortu, zuzenak lortu, eta zuzenen ekuazioen artean egokienak aukeratu sistema planteatzeko. Hau eta hau aukeratuko bagenitu ere, berdin-berdin aterako litzaiguke. Baina, bueno, asko zerrezago ateratzen da zuzen honek. Orain, eskatzen didate triangeluaren azalera lortzeko. Triangeluaren azalera lortzeko, gubadakigu triangeluaren azalera, dela, oinarria, bidera altuera, zati bi. Zer gertatzen da? Egin beharko dudana da, oinarria lortu, altuera lortu, eta gero zati bi. Batzue, hemen, karo, beti, oinarria eta altuera aukeratzerako orduan, egin dezakezue hiru modutan. Edo oinarri bezala aukeratu eta beraz altuera hau izango da. Oinarri bezala aukeratu eta altuera hau izango da. Edo oinarri bezala hau aukeratu eta altuera horlako zerbait izango da. Hiru aukera horiek daude. Norbaitek aukeratuko balu hau oinarri bezala, egin beharko luke. Oinarriaren luzera kalkulatzeko AB vektorearen modulua. Eta altuera kalkulatzeko zuzen honetatik C puntura dagoen distantzia kalkulatu. Eta horrela, modulua eta distantzia kalkulatuta, pues ja edukiko genituzke, oinarria eta altuera. Zer gertatzen da, hemen irudia egiten badugu, argi eta garbi ikusten da, oinarriaren luzera, bi dela. Hau dago bat bi puntuan, hau bat lau puntuan, beraz, AC vektorearen modulua, zuzenean ikusten da, dela, bi. Eta baina zer gertatzen da, zein da altuera triangelu honetan? Triangelu honetan altuera, hau da, honek neurtzen duena. Eta zenbat neurtzen du horrek? Pues batetik irura, bi. Eta orduan, distantziak kalkulatu gabe, formularik erabili gabe, zuzenean badakit, azalera izango da, bi bider bizatu bi. Osake, bi unitate berbi. Eta bukatzeko eskatzen didate, zentrua zirkunzentruan duen, eta erradioaren balioa erroamar duen zirkunferentziaren ekuazioa. Zirkunferentzia baten ekuazioa badakigu dela, isa, kena, berbi, gehi, i, ken, be, berbi, berdin, erre, berbi. Eta A eta B dira zentroaren koordenatuak. Kasu honetan lau eta hiru izango dira. Osake isaken lau. Berbi, gehiken hiru. Berbi, berdin, erre berbi. Eta erradioa esaten diate erro amar izango dela. Beraz, erro amar berbi. Eta orduan geratuko litzaidakena da isaken lau berbi. Gehiken hiru berbi. Berdin, amar. Eta ja bukatu izango genuke ariketa.